horri buruz gainera idatzi duena, hau da, 1913ko setio erreketa eta berdinketa landu du ikuspegi literariotik, eta honek egingo dugu gertatutakoaren berri eman, agurtzen batean. Gero nik neronek egingo dizuet, nolabait eta zuen bai denekin, kursoaren lanuketa, ze hipotesiak eta zer. Eta gero, Iñaki Egaño, balorazio horien artean, nikera nintzen dituko du, tesi bat edo bestea, behin nik ere, aitatuko du, interpretazioen artean, elenia gure dago den, Navarra den elkartetik, etorri ja, eta baita ere, zer nolako ikuspegia defendituko duke, nazalduko digun, eta bueno, alako bost minutuko saioen ondoren, denena horrean, botatakoari ekingo diogu, aintzen ere, irekitzen ere, debate, ez? Eta bon, denek aukera izan dute parte hartzeko, botatako iritzi eta diskurso momentu bat, ez? Orduan, lehenengoa hitz egiten, Aitziber, zato. Diskursoaren laburpena egin dituzuek. Napoleon garaiko gerrak dira beraz guretzat, ez independentzia gerrak eta ez frantzesa da zoi bereizteko Napoleon gerrak. Orduan, planteatu nahi izan genuen, pensamendu bat mendikan, eraikia, eta horretarako zero beharik aztea koskero baten pentsamendu historiko garekin baino. Hor, konturatu ginen, Iñaki Egañak esan dagoen arabera, hain zuzen ere guk euskeraz esaten dugu bretsa. Bretsako merkatua, bretsako, eta berez da, koska. Hain zuzen ere, koska historikoki hala intzutelako arrazian. Eta ez dugu guk horra erabiltzen nuenez. Erabiltzen dugu, horren mailegua eta berri bere euskeratua. Hau da, koska, bretsa, gazteleraz eta horren bretsa euskera esaten dugu, te isa karrita, ez? Orduan, historiak sedimentuak osten ditu, eta sedimentu horiek ulertzeko behar ditugu metodoak ere behar bezala erabiltzea. Eta lehenengo metodo arkeologikoen inguruan, sedimentuen inguruan, Paco Etxeberriarekin jorratu denitun, nik uste kausa desenteatea ziela, nola, historia ez dara bakarrekan dokumentuetan idazten dana, baizikan eta tokiak eta sedimentuak dokumentu horiek bihurtu behar ditugu. Ez? Baita gure hizkuntza ere. Orduan, ikuspegi horretik abiatuta, Euskal Herriko ikuspegiaren ardatza zan gurea, orduan, hasi ginen, Nafarroaren ekarpenarekin. Nik zoraurenen planteamenduen arabera, badaude zenbait gauza interesgarri hemen orain gogoratu beharrekoa. Hau da, Leclerc nahi tamena, nola esaten zuen, Zaragozakoa, baina handiagoa izan zara donostikoa, borroka haietan sortu da nolabaiteko gerrilla haien identifikazio faltua, eta bueno, hildo beretik, Nafarroaren orduko borroka aztertzerakoan pensatzen dako duke hango borroken atzian zer zegoen Nafarro, osea, Espainiar monarkiarekiko atzekimendua edo foruen eragina handia izan ote zen hor sortatu zen erresistentzian, ez? Bueno, Nafarroak indezela, iparraldekoa aztertu denun Inigo Bolinagarekin, eta, karo, Inigo Bolinagaren planteamendutik argi eta garbi geratzen da euskaldunak bi aldetan zeudela. Hau da, euskaldun batzuk arizpe, Geneva, adibidez, Baigorriarrak, errezun Etxauriko alkatearen etxea, bere Etxauriko alkateen semeak ibiltzen zielako gerriarekin. Orduan, euskaldun arizpe, Baigorrikoa, Nafarra, euskaldun arizpe, Etxauriko alkatea eta noski gerrilaria, lehen kontra aritzen ziren. Bueno, horren bideo horretik ikusi genituen alternatiba garat, hau da,
nola ikuspegi moderno eta iraultzaile batetik abiatuta Josef Garatek proposatu zuen euskal estatu independente bat sortzea, horrek suposatzen zuen guztiarekin. Hau da, hizkuntza euskal nueva agencia deia ditutakoa, hizkuntza euskal euskara izanik eta nolabaiteko, bueno, 7 provintziak bat eginik eta Espainia eta Frantzian artean egongo zena erbeileak edo Belgika zelako mugua, ez? Horre ikusten dugu bi munduen arteko talka eta gontzagarri bat eta horrek ekarriztula paradogikoki gure kulturan ere nola daiteko homogenizazioa. Hau da, Napoleon gerraen aurretik literatur behiena iparraldean idatzi eta argitaratu izan zena eta ordutik ona hasten da Ego Euskal Herrian idazten eta argitaratzen. Eta asko, eta hori Gerardo Lozaren bidez, ikusi den dut, nola apaiz asko pasa ziren muga, eta bueno, muga pasa horrekin batera, euskaldun kultuen arteko lotura handiagotzen juntzan, eta nola baitere, euskara bera, eta euskal herria bera, Europaratzen hasizan, munduratzen hasizan, Humboldt eta romantikoan bidetik euskararen kasua eta euskal kulturaren kasua hasten da ezagutzen gaur. Zose Estebesen hitzaldian argi eta garbi geratu dira funtsezko hiru proposamen hipotetikoak, hau da, Castaños-ek agindu zuen edo agindu ote zuen erreketarena, edo eta izan daiteke rego gobernadore militarra hain zuzen ere abuztuaren 21an portugesak gobernadore militarra izanik zergatik ez zuen erreketa eta berrinketa geragazi alderantziz baizik, edo izan daiteke beste planteamendu komerzial ezberdinengatik, adibidez, horiak planteatu duen hipotesien arabera, hain zuzen ere, ingelesek beren itxas agintea oinarritzeko eta zabaltzeko operazio bat, operazio militar bat, planteamendu komerzial itxas poderioa behar bezala finkatzeko, hau da, ziurtatzeko kompania Filipina komerzioa finkatzeko Inglaterrako portuetan. Hor, hemen dauzkago hipotesi ezberdinak, bukatzen ari gara hemen ikastaroa, ez dugu hemen dokumentaziorik eta hau aurkituko berehala, baina bai ordea ikuspegiak zabaldu pentsamendu horiek garatu ahal izateko, bai. Eta ildotatik, ezakik, nik orain inekirik aldetuko nuke, onandako planteamendu hauen artean zein izango litzateke zuk proposatuko zenuten interpretazioa, oraindik ere behar adinako frogarik ez izan horren. Bueno, frogarik